lehendabizi ekintzaren izenburua zehaztuko dugu. Jarraian noiz eta non izango den. Aurkezpen argazkia aukeratuko dugu eta nori zuzenduta dagoen adieraziko dugu. Urrengo pausua ekintzaren deskribapen idatzia da. Testuari formatua emateko, baditugu botoi batzuk eta esteka jartzeko ere bai. Era berian, HTML botoiaren bidez, kodigoa kopiaturik bideoak ere jar ditzakegu eta helbidea adierazita argazkiak ere bai. Azkenik, hizkuntza zehaztuko dugu eta argitaratuta dago.